gure bizitza realeko asteko edozein egunetan etxeko egongelan, semea lagunekin. Ostras! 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 Kepa hilito parot! Ni ez nazi xan! Ni pentsatzen do patata izan dela! Ez ba? Ni loren atzetin nizun! Eta nik esporta inot, eta batzuk eskipein dabe! Ostras! Pentsatzen do txerri dela! Ui, bilurtute natxo! Txerrik ilingo nau! Jakilek ezetan zabizen? Ama! Amongazen. Aman zer? Ama, amongaz. Ontxe modan dan bideo joku bat. Nahizu kontati zelan jolasten dan? Galdera horri, bai ez zan baino lehen, bibidar pentsatu behar da. Ze ondo deskantzatuta, eta neurona guztiak zure tokian egon behar dira. Bestela, txartu. Egia da gainera, gauza honerako gehiegitan egoten gara lan ekatuta eta pilo ba gauzekin buruan, ez? Gainera, milenialak ez garenok, ba ez gara ohitu gura denbora librean bideo jokuekin biziatzen gazteak esaten duten bezala. Horrek ez da nahi esan, gu bizi horik ez daukagula, Zestantu ape ez gara. Gu nahi duguna da, ama ulerkorrak eta enroiadak izatea. Ama, guai del Paraguai. Hori, ja ez da esaten ez? Ama, bastak izan nola esan, gaur egungo modernak izan nahi dugu. Dorregatik, erantzuten diozu. Bale, baseme, alaba, konta. Torduan, prestegon behar zara, eskuartean zeukasun guztia usteko, eta zure aditasun. Eta zure konzentrazio guztia aktibatzeko. Zientzia fikziozko pelikulantzeko zerbait entzun, eta zuerte biskatekin, zerbaitekin enteratzeko. Beatu ama, entzun ondo. Nabe espazial baten, jokalari talde bada, ez? Ordun, hor batzutiz, tripulantik eta bestik impostorik. Impostorik? Bai. Impostoritiz! Guzurtixak, bai, impostorin helburu de, tripulazio guzti hiltxi. Eta tripulantin funtzioide, ba, impostori zeintzuk dizen igarti. Orduan, zuk impostorik hiltzen da benin jokalari bat, ba, kadaberra bihurtzen da, eta hor dakazu botoi bat ipintzen da mena reportar. Reportar emote matza zuzartzez atxal baten, da hor, ez da bai den aztezaz, boskatzeko, ia zutzako zein dan hiltzaili. Badai, asesinozka buru! Gau behar biltzen ginen asesinozka! Baina gu asko berrezo bazen gutzako. Gutzako zer egin bigen duen, baixe bez, asesinu bazinean kinuen, eta konplizi bazinean mineta, makinepez gen duen birguk. Ai, ama, ezaz isiaz enteraten. Ia ba, asko aldatu dira gauzak, asko aldatu dira. Begira, lehen, ama, lagunekin jolastera noa. Esaten genuen, hartzen genuen bokadilloa, eta etxetik ateratzen ginen. Orain, ama, lagunekin jolastera noa. Esaten dute, hartzen dute bokadilloa, eta gelara doaz. Eta gainera, bueltan, etortzen dira esaten, ama, gaur, Julen, amaia eta Kepa hil ditut, eta bit tiro mandizkidate. Baina, a ber, baina nola hil dituzula, nola hil zaituztela, nola bit tiro mandizkizutela. Benetan, ez da txantxetakoa, benetan, ez dut ulertzen. Ez da peste joku motarik, ba ez dakit ba, hiltzekoak ez direnak, denak izan behar dira hiltzekoak. Ba dibidez, ba norbaiti laguntzekoa, edo mundu ekologikoago bat izateko jokuren bat, edo bakunan bat asmatzeko, edo etxeko garbiketak ikasteko. Adibidez, bastaki da, ba, hautza pastatzen dozula eta ala, punto batzuk. Edo komuna garbitzen dozula, ala, ba, txampon batzuk. Edo bestela, ba, kristala garbitu izan ezkero, inmortala bihurten zaren, horrelako jokuren bat. Begira, hau urgente da, oso urgente. Iztegi bat asma dezatela, guk bideo jokuen mundu hau ulertzeko. Ze, ni eurak entzuten egoten naizenean nola jolasten duten, zuek egon zareten bezigu aurpegi berdinarekin geratzen naiz.
beste planeta batekoa sentitzen naiz. Hola, fisika kuantikako itzaldi batean banengoen bezala. Edo agian, agian, gure seme alabak denbora desagertzen dan horrelako dimentsio batean sartzen ari dira. Ze, claro, denboraren nozioa galdu egiten zaie. Seme, ez tozu pentsaten gaurkoz naikudela. Bai ama, bai ama, ontxe, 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 10 minutu, ontxe, ontxe, 20 minutu, ontxe, ontxe, infinitoraino, ontxe, ontxe. Ba, begira, urrengoan, nik ere, horrela erantzungo diot, zerbait eskatzera tortzen denean. Ama, emon diru, lagunakin kalean ute edo, ama, afaxe, ontxe, ontxe, ontxe. Baietz, berehala, dimentsiontan aterrizatu.